Txakolinaren sektorea, sektore heldu eta profesionala da. Gure jatorri deituran, inskribatuak dauden 23 bategietan, elaboratzen den produkziotik zuzenean bizi den sektore bat. Mahastiak dauden herrietan, biztanleria aktibo mantentzen duen sektore bat. Aipatu duten bezala, ba, bueno, askotan nioa identifikatu da sentitu nahiz ez. Hemen upategileak egite duten lanakin urte guztian zehar, ba, bueno, sakrifizioa eta jartze duten gogoa. Nik uste nire kirolean ere nik jarri dudala eta azkenean bueno, horrek batzen gaitu eta bueno, gauza polita dako batzea. Ez. Bere garaian nik uste txakolina nire kirolagatik agian ba, bueno, nahi gaina enun eraten, baina bueno, orain bizitza berri honetan ba, bueno, bai daketela ohitura eta bueno, gustatzen edari bat da. Ez. Eskarrik asko gehitxo ezaltzan hau nik egindako azainan bertsolariak ibiltzen gera orain hemen ta orainan nere bihotza erdi bitu eramango dut kampainan ta sagardoa ta txakolina famatuko dut sagardotik nator bainan bakoitza bere garaian eta bakoitza bere tamainan. Bueno, nahi poz berezia ematen zeak, bueno, omenaldi honek, batetikan, ba, bueno, sagardo denominazio berri, jatorri ditura berria euskal sagardoa ikinu bat egiten diolako getariko txakolinak, eta uste oso polita izan dela hoi, taldi berian, ba, bueno, nik ere harreman handia etelako behaiekin eta ilusio handi. Sagarduan lan ikia tokatzait, eta sagardo asko ikia tokatzen zait, baina txakolinak ere bere tokila badu nere gastronomita, nere bizitzan, da bakoitza, nik esan, berzutan esan duten egila da, bakoitza bere garaian eta bere tamainan.